Bueno, hasier konektaute, orduan plenoa pleno. Ekin gotzagu plenoari bai. Bueno, lehenengo puntua aurreko batzarreko akta onartzea. Bai, apartetik izan. Bale, onartuta. 2024 urteko kreditu aldaketa batzuk, bale? 14-garrenetik 19-garrenera eta gero 13-garren kreditu aldaketari buruz, gero ingo berba. Kreditu guzti horietatik 17 eta 19 dire plenoak onartzekoa, bale? Orduan bospaketak utziko ditugu 17 eta 19 amaierarako eta emango ditugu besteak aitzen emotekoak direnak edo bai, dana dira aitzen emotekoak. 14-garrena da kreditu habilitazio bat. Kreditu habilitazio da ingreso bat dela, ezta? Diru laguntza bat jaso dugu, lagunkoia garatzeko 6.000 eurokoa. 15 eta 16 remanentetik hartuta, alkate eskumenetik, hainbat gastu 15-garrenean eta eskola batez gero eskola kirolako kudeaketarako, eskola kirola federazioak eskatutako laguntza hori udaletik kudeatu dugu, momentu abendura artekoa. Espero dugu ikasturte osoa behintzat, aurtengo ikasturtea amaitzea, martxan bizi da, enpresa baten bitartez teknikari bat, kirol teknikari bat, eta, jongo gara apur bat hori lantzen. 16-garrena, Olgetanek, printzipioz masekin sinatzen da hitzarmena, 30.000 euro jasota dago, eskaini jakin altzetako, baina, ez eben ikusten, baina egize da, Olgetanek ez daukela ez diru sarrera finko bat, ez gastu finko bat, beti variablea da umen eta umen adinaren arabera. Zenbat eta txikis hauek apuntau, ezitzaile gehiago behar da bezeurek. Eta gero behar berezietako umeren bat balego bebai, ezitzaile orduan kontratau dire, espero sana edo normalean baino ezitzaile gehiago, eta horre, diferentzia apur bat emon dau, eta hoxe osatzeko. 18-garren kreditu aldaketa, bardin erremanentetik hartutako dirua, eta, dira hainbat partida osatzeko. Partida horrek izen dire, distriktiza txapelketan, beste sari berezi bat edo egon zan, espero esan, eta orduan espero ziren sarietatik, altzau zan. Olako partidak, espero ziren gasto txikiekin, osatu bierra. Hau hartu dugu alkate eskumenetik, hain zuzen be, gauza askoia pasaute dago zelako, eta orduan partida horrek osatziek komeni zalako, diru zaintza ikuspegitik. Eta horretxek, aitzen emotekoak dira. Ez dakit horren inguruan, galderarik horretxek horren ingurun ez. Ez, belartute dena, eta gainera gauza asko Olgetan gena moduen, beste urte batzutan baulan izen da, eta logiko da gainera, zike, nosan. Bai, eta 17 eta 19-garrena dira plenoak onartzeko. 17-garrena da, Zabala plazako zahar berritzearen inguruan, aurre ikusi izan, konsignazio bat jarri izan, Zabala plaza zahar berritzeko proiektua ordaintzeko, udalari tokauko jakon zatixe. Auzotarrekin da batute, eurek erabaki dabe, nahiago dabela, eurek proiektua, eurek ordaindu, euren kabuz garatu, esleitu eta eurek nahi daben enpresa gazeta, orduan holan eurek eitzen dabe, baina udalak ikusten dago interesgarri edo zelan be, plaza horretan, azken batean hor, plaza horren diseinua, herritar askok, uso publiko bada, herritarrek erabiltzeko orduan, ikusten dugu parte hartze prozesutxu bat beharko dauela. Bai, auzokidiekin, auzokideen artean, egongo dire, iritzi ezbardinek, komeni da hor ere, adostasun bat eraltzien, baina interesgarri ikusten dugu bai, Veracruz ikastolantzako gune hori oso gune aproposa, euren espazioa, ez dauke jolas gune oso handia, eta izan leikelako eurentzako jolas gunearen aplazio bat, edo ez, euren erabilerarako. Orduan, guk plantatu dotzegu hango bizilagunei, geuk ordaintzi behintzet parte hartze prozesu hori, enpresa batek eramango da bena, bai bizilagunekin, baina baitxebe ikastolako ikasle, ikastolako eragile, guraso eta komunitatearekin, ez da, ikaskomunitatearekin. Orduan, partida da hori, baina pasatzen da
partida, helburua bada Zabala plaza, baina azpi partida diferentea da, ez da, azpiegitura urbanizaziotik, kanpoko lanetara. Orduan da, transferentzia hori egitea. Aldeko bozkak? Bai, komentaba apostu bat, noski gauzera alde, apostu bat arrazoi motarren ez, igual oso zeberretarren boskatu orduko alba da, bai. Aurreko legaldi zen ja, osotarroekin hasi ginen batzen, eta ikusten da, hori ondoen kokatuta zelako erabilpen gutxi dauken, eta zeran moldatu lehiken, eta zelako zegoeratan dauen, eta gure baietza noski pozik hori aurrera doielako inean, eta ia adostasun batera, adostasun poli batera heltzen da. Eta esatzen da lurraldeko gaixean lez, hortxe jarraipena egingo dut segula. Bai, bakizu hori, momentuan, bizilagunen eskutan dau, eta hoxe beti be gogoratu plaza horrek ere mugak daukezela. Behan, garaje dauzen egin be horrezin dela, ez dakiz errein ez da, ametzak bai, baina mugatuak izango direla, baina, osa polit bat leike. Eta 19. kreditu aldaketan, gauza sartzen dire, ez da? Basate baterako, Aldezarreko eta San Miguel Ermitako diru laguntzen asesoramientu. Diru laguntza horrek badakizue, Next Generationeko diru laguntza dire, diru laguntza horren kudeaketa oso gatza da, bai bertako behar ginentzako ere, gatza dabilizeten, eta orduan asesoramientorako, gorde dire 80.000 euro, oraindik ez daukagu zehaz eta mehatz aurrekontu zehatz bat, hainbat enpresakin eta gabiz hartu emonetan, bihar hau egingo dozkun enpresa baten bile, eta gero presupuestuk eta eskatzeko, baina, bataz besteko bat, edo, gutxi gora berako bat Moskuen bat enpresek, eta, hoxe izango litzateke gordetzie. Ez dakit galderak bukaeran nahi dozun, edo... Honen ingurun bada, bai. Honen ingurun bada, igual nahiago botoin. Hori da. Aldatzeko tema. Hori da, bai. Apur bat, 80.000 euro, bai, Aldezaharreko, zorionez proiektu landu zenarreko legaldi zen, eta zorionez, aurten, toketen zan ezatie, 2006 euro, nekogun, oso ondo, eta San Miguelerako 80.000 euro aspalditzi da zor, ez da. Apura, 80.000 euro, hau partida hau apur bat, igual, ia zehaztu aldo zuen, zait antolakuntzan Asier komentau, ez komentau zen dugu eta 9.000eko partida bat igual hor barrun edo ez dakitulako zerbait, orduan ia 80.000eko hau nolabaitia daukezuen informazioen arabera, nolabait desglosa portsu batia daukezuen. Ez daukagu desglosate, hori da, zergaitik 80.000, onarteko enpresek esatozkuena da, euren presupuestu edala, eta horregaz begu ez gauz osadoz, baina badirudi hori dala, eurek erabiltzen daben kriterioa, arkitektuk eta erabiltzen daben kriterio bardin, hau da. Portzentaia. Hori da. Egun zenbateko edan diru laguntza, portzentaia horren arabera du. Jasotako diru laguntza kopuruaren arabera. Eta hortik datorre asuntu, Ez da baiatu behin. Iratzen, naue apurre komenta baldote zuzera honetaz. Bai. Bai, kontu da, ibili garela topatzen enpresa ezberdinek, ez? Eta begitu dugu, zeinek emoten zemen konfiantza gehien. Eta komente dozku ez batzuk, Bilboko udalak eta Foru Aldundia bebai momentu honetan kontratatu edek izenak, eta euretariko bateaz lortu dugu harremanetan jartzea, eta eurek izan direz lehenengo eta behin, komente dozkuena, zelan izaten dan prezioa ipintea aholkularitza zerbitzu hauei. Ni zintzu esateko, eta horregaz beti adibidez arkitektuekaz eta beti dekote eztabaida bardine. Zenik ulertzen dut, orduari ipinibideakola prezio bat, eta horren arabera ordaindu beharko dela. Eta bakotza jakingo da, beren lana, edo beren lan orduez kostu kimia dauen. Baina benitzen da bat, azbesteko bat, euren esanetan, mozogatza da kalkulo hori egitea, baina ez dugu besterik fiatzea baino, eskarmentu handiko enpresa diez, UDLP konkretamente holako enpresa batzuk ez egiten daulan, eta, danan gomendioa da aholkularitza hori kontratatzea. Badakizue, zelan Foru Aldundie bebai, deko zela diru laguntza batzuk, ez dakitena da ze kopurura arte lortuko dugun hori barriro berreskuratzea, ez? Kantitate bat. Baina urtero ataraten ditu ez, orain arte betzen atara alizin ditu ez, atara ditu esolako diru laguntza deialdiak, eta ingo gendukena izango zen, hemen gastatzen dana, aurkeztu diru laguntza horretara bebai.
Eta holan, behintzete kostu horren zati bat berreskuratzeko itxuria edo, emoten dago egingo dela. Eta horretan gabiz. Iratxe Rementeria, esan duzu izena alkulariaren, alkularitza enpresan izena esan duzu edo? Ez dut esan apropos. Pentsatu, Baina, badauz enpresa ugari dauz. Osea, ez dute, ez da bategaz edo besteagaz, ze prozedura irekie izan beharko da. Bai egia da, gabizela harremanetan enpresa bategaz, leharti bai ikastetzea, edo lehartik errebe bai harremanetan ibili dire urteetan, horre badakizu Europako diru laguntzak eta jasotzen dituzela. Eta, dekogu asmoa datorren astean edo elkarrizketatzeko euretariko bategaz, eta posible izango bazan, adibidez, nolango enpresa bategaz, kontrato txiki bat egin, eta igual arretxinakoa aurrera eroan, kontrato txiki horregaz, hori izango zen beste aukera bat. Ipiniko jatzuena maiganean, ia nahi duzuen nolan egitea. Ikusten badugu esaten dozkuela kontrato txikitik gehiago, baina hori kontrato txikien mugatik gora doala, orduen izeneako sandana batera egitea. Baina, eurekaz berba egin arte, ez dakigu ezer. Gabiz Monika eta bio gabiz horregaz, atara dugu ze pligo eredu batzuk, eta gabiz moldatzen gure egoeratara. Gero ikusi behar diri gaur adibidez egon gara begitzen, formulak, segun ze baloratu behar baduzu gehiago prezioa bai, ez, formula ezberdinegaz egiten dozu simulakro batzuk, eta ikusten dozu zeri mototesun importantzia. Eta gabiz, horregaz gabiz ontzen momentu. Ez dakizu zer gehiago, Luis, edo beste inok, zer gure baduzu ekin. Ondo, zifrara argita garbi zozegaitzi dago, eta lan, bakarri zen apur bat, zehaztapenak zerbait oize informazioa bat. Ondo da, gogoratzen hau lan dizela gauzate bai, baina apur bat hemen azaleratzi bai, ez ondo porten da, aportxu bat espliketi zegaitzik bizatak, eta hauek edo, dozen ez da, zemaz. Vale, behartu. Esker. Vale, bigarrena kiroldegiko kontratua luzatu da, aurreko lizitazioko kontratua amaitute, orduan eguneratu egin behar izan dire prezioak, normala danez, lizitatu izan behar gendun be, eguneratuta egongo zien prezioak, orduan hori, lehendik behar aurreko zitza, hori inbarko zala, bai lizitaziora atarata edo atarabarik. Orduan inkrementoa, abendura artekoa, 81.000 eurokoa izango da. Bai, aporrope bai bardinen nola bai, sin más, horre lurralde okioen duni batzordiek, gero justu zeukuk izan dunez, online bilera entesporrekin. Eta komentar notzuk zu mesedez pasau, zeberbaitzen dozuen, eta horian, eta ez da hon, notifikazio hori zuen partetik, eta, batien kantidadi, ez igual kantidade hau, aporrata bat, deitxute ze aplikau jako, urtekue hartu hileko porrati eta zerbait deitxu jako, nola heldu da apur bat kantidade hau, edo apurtxu bat horri buruz. Zehaztasune, zan bilera horretan, entesportekin, eta badaki honen barri, baina, izango litzateke aktualizazioa horniduren igoera, energiaren orduan, energiaren prezioak eta altzatu direlako, konbenioa, hau guztia ere, lusatzearen ere lizitazioa izen da, konbenioa, dakizuenez, igez, hainbat grebatan eta ibilizien langilek, konbenioa maiatzan amaierar arte, ekainera arte zan sinatu. Konbenioaren egokitzapena, soldatetan eta igoerak, lan jardunak eta murrizketak, eta horrek danak ere aktualizazioa. Eskatu jakon bebai, beste lan jardun bat sartzeko, baina azkenan gero eskola kirola beste bide batetik kudeatu da, baina hori orduan ja ez litzateke sartuko, eta horrek aktualizazioak dire, bai lanpostuen soldatena, konbenio barrire, eta energiaren kostuen igoera dala eta. Eta, hau inbertzen da, lizitazioa ez dalako prest gara izegon, zirkustantzia batzu haitzik, beste pleno batetik pasauzan hori, eta apur bat zelan dago zen... Ja, ez da, puntito karamelo, nabil ja zirriborroa prest dauket, eta orain nabil fase batean ja kontraste lanetan. Kontraste horrek, zuei proposamen bat bidaldi barretik interesatzen jat ere kontraste teknikoak egitea, zan nahi dut. Rekaudazioen, zatixe, orduan rekaudazioko amengo bulegoko teknikoekin, rekaudazio nola ingo litzateke, aldatu ditzen, ez da, emakidatik zerbitzu prestaziora edo pasatzeak, badakar
aldaketa batzuk. Orduan, aldaketa horrek gabizoin udaleko arlo ezberdinetan mantenimendu ebe bai, udaleko arlo tekniko ezberdinekin kontrastatzen. Orduan, espero dut datorren asterako ja eukitzia zirriborro majo bat zeui pasateko moduen. Gero, faltaiako egitea ez da egin behar estudio ekonomiko bat, bai, hori emakida bat danean, bai egiten da estudio ekonomiko bat, oin bakarrik egin behar da prezioa zehaztu. Prezioa zehazteko enpresa batek egiten dago hori, enpresa horrek egingo dau. Prestación de servicios batek, ze kontratatzen dugu, langileak dira subrogatzen direnak, langileen kontratazio horren kostua, gehi, guk eskatzotzegun ordu poltzak, beste behar batzuk igual egiteko, eukileik izan ordu poltzak eta orduan hori kalkulo bat ateratzea da, ze hor ez dabe kalkulatu behar ez horniduren kostuak, ez bestelako kostuak. Eta orduan, enpresa bat egin gozku, hori enpresak 10 bat egunetan egin gozku dokumentu hori, gaur ziurtatu dozkue, eta urrian amaierarako, espero dut ja hori lizitazioa martzan egotea. Entesportekin egin duen bilera aurrekuen, zan apur bat, hori, geneuko zan zalantza hori karri bat, rekaudazioan, Jose Fitxero mota, olako nineuko zan zalantza batzuk, softwareak, gauza batzuk aldatu ingo die, softwareak ja izango dire, ez dire izango enpresanak, udal jabekokoak izango dire, softwareen kasuan, edo azpiegituren kasuan beba gauza batzuk, zalantza horrek. Sortuko jaku seguramente gehiago. Eta igual zuei zirriborroa pasautakoan, zeu oibe, igual guri sortzen jakusan, zalantza batzuk sortuko jatzu ez. Orduan, datorren asterako zirri prest daukete, baina nabil, zalantzatzuk batekin da bestekin kontrastau, eta txukuntzen. Egin dut ja, esate baterako langileekin. Bertako langileekin batzartu naz, eurek demanda batzuk eukida bezalako eta demanda horrek nola jasoko dugu zan, da atzo egin eban, 2 orduko batzarra eurekin, apur bat, printzipio espozik dagoz, demanda udabe beste pare bat kontutxu igual sartzeko aukera, ez dakit legalidade aldetik ezin dugu derrigortasun moduan sartu, akaso mejoretan, zeuden lan balditzen hobekuntza horrek gu baloratu denkez lizitazioan beste mejora moduen edo, horrek igual horretxek die, igual adostasun politikoa zeldu behar dugu zen naizek. Eta... Nik uste zirriborro bizaldu barik ondo, baina horretik irakurtzeko, perfecto, baina alba da hiru batzordetan daukin kaji, eske, egize da. Hiru batzordetan daukin kaji, hiru batzordetan eramoten mozue, perfecto, nire guztako baten lurraldeko batzordera erutie, bai. Antolakuntzatik pasetema da, eta zera etxik ez herritartasunan komentago bai, ados, baina bai igual guztako baten... Egize da, hiru batzordetan daukela entajie, eta igual nire plantamendua gehiago zan, igual batzorde berezi bat horretarako. Deitxu batzorde berezi bat horretarako. Emakida bat balitz, igual lurraldetik, ez dakitez igual, bai. Bere potolu da, denporazko igual idea hona izen leike bakarra izu. Aurretik konparti dokumentu. Berroi horri aldo baino gehiago. Hori da, bai. Plegua da, eta ukiko ditxu beran... Zeta, nire hizkuntza aldetik, zelan nahiko zietzen nahi duten izen, gauzak argi geratu daitxezan, idatzitxe, zelan dago idatzitxe, aurra nahi dugune, beste interpretaziorik egon ez daitxen, gero beti kontuan izan, 4 urterako izango dela, beti dago, ez? Eta langilei hemengo langilei esan dut ziet, eta esaten dut, ez da? Eta hanka sartuko dugu, seguro, porque, aldaketa hondiz izango da, lizitazio tipoan, eta seguru gauzaren bat, igual ez dugula kontuan hartu, eta seguru datorrela, marroiren bat, oso zer, konturatzen garena egin da gero, txartuen dugule. Baina, 4 urte, konpontzeko aukera izango dugu. Espero dugu. Vale, orduan igual hobeto ez, batzorde aparte bat. Aparte bat, nik, pentsau. Hola, aukeri dugu danok. Egongo dira arlo batzuk oso kirol arloaz zerikusi zedaukenak, egongo dira arlo batzuk bai lurralde antolakuntzakin eta ekonomikotibe bai, antolakuntzatibe daukenak. Orduan, niretzat guk importantea handixe bemotzegu kirol arlo horreri, ez? Emoten dan zerbitzu horren gure helburua azken batean zeraitik aldatzen dugu lizitazio modua, ez da? Zeraitik emakidatik ona. Helburua da, herritarrei emoten jakien zerbitzu hori hobetzea. Hori da.
Eta pentsatzen dugu, lizitazio tipo honegaz, gure udalaren esku hartzea handiago izan likela. Jasotzen diren kexak, bai temperatura direlako, besta direlako, guk esku hartze zuzena eta gure kudeak eta zuzenagoa bada, hobetu behin kezala, ezakit, hengo dan, hori guk pentsatzen dugu, hori hola izan likela, ikusiko dugu, ezta? Orduan, kirol helburua izango da, kirol eta osasun, herritxarra emoten jakin kirol, osasun, sustapen lan horretan, atzoko kiroldegia izatea, sustatzaile bat izatea, herriko kirol sustapenerako nukleo potente bat, ez? Eskaintza anitza, genero ikuspegitik emongotzena, aniztasun funtzionaletik ere eskaintza eta bermatuko da bena, orduan sartu nahi izen doguz, genero ikuspegia txertatu dugu pleguetan, aniztasun funtzionalaren ikuspegia ere txertatuta dago, zer esan ipez hizkuntza irizpideak, eta hizkuntza irizpideak oso zehatzak, ez horiek zerbitzu euskaraz emon bida, noraino eta zer, eta ze hizkuntza irizpide jarraitzu behar dan, eta, horretan egize da, sakondu dala, ez, plegu honetxetan. Danetak idaukala. Beste popurri horretan, loiraitz denda parean hasera altzatute eta dago, eta hor konponketak eitxe, premina badauke, larritxasune, baina bai komeni da, lehen bailen eitxie. Gero kiroldegiaz belotute deskalzifikadorea eta disipador de calor. Deskalzifikadora 2000 eta piku euro, deskalzifikadora da karuena 24.000 euro. Aurre ikusten da partida, gaur onartzen den aurre ikusten da partida. Edo zelan be, deskalzifikadora, por deskontau, da sistema bat, kalzifikatu eitzen danien eta galdaran eta horre gertatzen zien paroiek igez, paroi batzu gertatu ziren, otxitxute geratzen zala piztina, eta egun batzutan egon zen arazo batzuk. Eta, teknikuk eta esauskuen, deskalzifikadore batek horrek arazuk ebitauko leukezala. Separau itzen zala eta kalzifikazioen gaitxiketa. Eta disipadora da, eskenio eskuen soluzio bat, ondino aztertzeko daukeguna ondo, bai barrizak eta bai giroa, hango sistemak eramaten dauzen enpresagaz, ikusteko, han ezarri diren plaka termikoen erabilera eta erabilera optimoa lortzeko. Han sortzen den bero hori, seguntxe momentuan, deko guz plakak amatauta, sortzen den bero hori, ez genkon nora bideratu. Orduan, emoten dauenez, disipador honek, disipau aldauen bero hori piztinetara, piztina txikire, eta sistema hori orduan aurrekusitxe daukegu, baina badinote, disipadore horren erabilera eta sistema eta ondino hor txegabiz posible da, baina hor sartu dugu badazpada, posible da nenien erosializeteko. Musika eskolako aerotermia sistema hotz egunetan kongela huitzen da. Orduan ez hauskuen komeni dala tapa moduko bat edo esartzi ez kaltetzeko. 2.301 euro. Beste natoki berrirako faldoia, engantxak eta eskailera. Faltaiakon eskailera, faldoi batzuk, eta horreia erosi. Ez da gukagu jairi kenduta erretxinakuk jazter, baina horsi. San Miguel Ermitako proiektuari lotuta, esleitu barik eta egon da, hortxe egon dire 400.000 euro, baina proiektua zelan ez dien 400.000 euro horretan sartzen, horren zalantzatan, sartzen zirelakoan eskara arduretu, baina ez direnez diru laguntza horietan sartzen, aparte konsignatu behar da, eta hori da 15.304 euro horrek, eta gero estolderiako kanpoko lan batzuk, tuberia batzuk eta garbitzeko be, konsignazioa handitu da. Zer beste? Ez. Listo. Ez da izos esateko dugu, aldeko boskak, danak alde. Eta kreditu aldaketakin daukegu, 13. kreditu aldaketa, zia ondo esplikatzen duten, idatzez, bestela zeuk zuzendu, bakizu hori zala ondartzarako autobusa. Ondartzarako autobusa eskatu jakon bikoizketarik ez zeuela txosten bat foru aldundiari, eta orain foru aldundiaren zelan da departamentu hori, ekonomiko, ¿cómo es? Bai, hori da azken baten tutela finanziarioa edo
Ez dakit, ontxe momentuen zelandeko zail osoak izena, baina bai, horre bialdu behar izaten dugu zonek txostenak eta plenoko ebazpenak kreditu aldaketak eta egiten dinenea da zail horretara. Eta eurei dagoki esatea, estabilidadea ez dela arriskuan jartzen. Osea, da gehiago kontzeptuala ze ez da diru kantidade handie, baina, bueno, eurek proposatu oskuen, holango zalantzak eta sortzen direnean, bide ontatik joatea. Pasatzen dena da, justo uda tartean horre egondala, eta egin behar zala pleno hau, erabakitzeko, hori txosten hori egitea eskatzea eurei. Eta atzo, ikusiko zinduan ze bialdu non zuen e-mailez, euri bialdutakoa, eta ez dut oraindik erantzunik jaso. Guk jarraituko dugu gure bidea, eta salpenen bat eskatzen mozko, bermo goiak. Vale. Baina, bueno, azkenan da hori estabilidade ekonomikoa 3.000 euroko gastu da, ez da estabilidade ekonomikoa zalantzak, baina, bueno, prozedura bete, bai. eta bentsat, hor sortzen zan zalantza, olako zerbitzu bat kontratatzea, sortze ban zalantza udal eskumeneko esalako, eta, bueno, argi gelditzen da, erregistratuta gelditzen da, eta, bueno, etorkizunean Tribunal de Cuentas ordena dalakoek, eskatuko baleu sargibideek, kumplitzen dago legeak ezartzen da ben. Eta, hoxe da, 3. kreditu aldaketaren aipamena, hoxe, listo, ez da, 3. puntura. 3. puntuan, udalangile zerrendan aldaketatxo bat onartzea. Peoien lanpostuaren ezaugarrietan, RPT-an ez daukagu jasota, gidatzeko baimena, euki beharra. Baina bada derrigortasun bat. Orduan, derrigortasun bat da neinien, eta eskatuko jakien neinien, derrigorra daukagu RPT-an hori aldaketa hori sartzea. Eta orduan hori plenotik onartu behar da. Listo, ez da? Irate? Holanda. Listo, ez dakit. Hori sartzearen aldeko guzta? Hau batez. 4. puntua, animalien ordenantzari hasierako onarpena emotea. Animalien ordenantzaren helburua da, lege barri hau protekzion animal delako lege horren, udal garapen bat izatea. Erabilidan ordenantza, eudelek bidali dau eredu bat, lege horren garapena udaletan eta zelan, eta berau, borradore hori dosirriborro hori aztertu gendun, egoki ikusi gendun udal herrian apliketako, zuibe pasatu bihatzue, ez dakit ekarpenik edo zuzer. Lurraldeko batzarren komentatu zelan, proposamen hori udeletia torren adola etxe eta bentsat eta zirrekitu gutxe guzela egiz izan, aldatu zenkiena. Ikusi dugune da, 7. puntuko horri zien da, horreko lorien da, osue, bestiez, orduan igual hor sartu aldaketaren bat. Ez, hori da, puntu baten, eudelek emote bazan, puntu horretan, eudelek emote bazan aukera bi. Eta gure udalera aukera bat. Orduan gorrizko igual izango da, kendu dana, edo, emote bazan eudelek. Ez dakitzen magarren puntuan, eileike hau, edo hau. Eta orduan hortxe egin dizien, olako aldaketatxo batzuk. Bestela, ez gendun besterik erabakik. Esan, batu ginen udaltzainekin, eure bilako lan kudeak eta hori, eta azken duen ikusten nondiko lan zehaztasun maila handirik topau. Así que hori. Ja lanien hasitza gagoz, bai miauka elkarteagaz honen aplikazioan, eta, behin ordenantza hau hasierako onarpena da, gero jendaurreko epe bat eukiko da, orduan behin betiko onarpena beranduago etorriko da, eta, bitxarte horretan, helburua da, kanpainatxo bat abiatu, herritarren artean kontzientziazio bat, zeintzu diran, ez da, animalien jabeen eskubide eta bete beharrak. Animalien eskubideak bai zeintzu diren, baina behitxe animalien jabeen bete beharrak, ez da, udaldean azarriten jasotzen dugu salako kexak, bai animalien korotzen inguruan, garbitxasune zikin, ez da, katuei bajaten emoten dutzen jentie kalien lagata jatekuek, eta horrek suposatzen da ben arriskue eta zikinek, eta ez da, higiene eta osasun aldetik, baulako gauzak ez da, arautzen ditu, edo animaliek solten nun, zelan eraman behar dien, txipa euki beharra, hau ere, oso batzarretan, guk ulertzen dugu ere, ordenantza honek estotzela neurri batean, edo ez dala egokitzen neurri handi batean baserritako errealitatei. Hori ere egia da, baserrizetan dauen animalien eta erabilera, eta etzeko animalien erabilera, eta etzeko animalien errealitatea
pasatorrela erabat, animalien ordenantza honegaz, eta hori ulertzen dugu, baina txipen kasuan, esaterako, txakurren txipen kasuan, bai, pentsatu inzidu behar dugule, edo azpimarratu behar dugule, garrantzitsua dela, bai, baserri inguruetan batez be, txipa dukitzi ez da, eskapetan bada, topatzen dienien, batez be, udalarentzako txip bako txakurrek, ez da, mankomunidadeak kudeatzen da ben, txakurtegien kasuen, base kosto dauketan. Mongotzet berbie leideri, datu zietzak dauzelako. Bai, nik eskatuko dena da, dakigune da, hau zerbitzu hau, mankomunaute dagoen zerbitzu bat da, txakurren inguruko hau, zehazki, bilketa zerbitzu esan dugu, bilketa eta gorretze hori bai. Eta hau eitzen da nien, nik nahiko neuke eskualde maila aprobetxauia da nien eitzeko. Ze, barne zein buruz berra eitzen dugun hau, eskualdien dan hori bazten jakune gauza bat da. Eta nik uste hor, kanpaina horretan, esan duzu zendanak, zertzuk eskuida zertzuk bete beharreko guztien animalixe zaintzen animali jabelez, baina ipini biogu bai, udalak beran partetik hori horre gauza betetzen ez dienien zer gaztuz boratzen daben. Ze gainera, azkenengo bi urtetan, bikoiztudan gaztu bat da. Mankomunidadeantzako, gaztu handixe da. 30.000-etik 60.000 eukitxera, hola etxekutze betien, rifrau, pasaudan gauza bat da, orduan. Ostras, gai honek eskualde arduratute dauko. Egiz esan, orduan, aprobetxau gira bizkatzu bat, jentik ez daki gainera, jentik ez daki zerbitzu honen barri, ez daki gaztu honen barri, eta bizkatzu bat, batez etxipas lorutako kontzentziazio hori eta, baina hori eskualde mailan, orduan, aprobetxauen gogu eta dano batera komunikago. Momentuz guk aurrera ingo guztak, Mankomuniadeko beste udalerriek animalien ordenantza honetan aurrera ingo daben laster, edo horretxekin dabizen, ez da, imaginatzen dut. Bai, hori da, legez datorzen gauzak ez, orduan barren esan dugun, ez da, zerrikitu bitxi da, eta hori gortute gauz, hone gauzak betetera, baina, hoxe, bizkate bai, sensibilizau da jentie, honek ez dara bakarrik zaindu edo zaindu, ezke gaston dixe da karratzetik, honek. Eta hori diru hori gauzak otetzen boguz beste gauza baten eta biliko gu. Orduan, danogaz, eskualdin danogaz oso antzera. Eta keskat, hori errepikatzen dut, keskatute gai honegaz. Hoxe, animalien ordenantza hoxe apur bat ordenatzera datorrez da, guzti hori. Ez dakit zuek, Cesar? Bai, hori da. Markina Semengo udalak bi ordezkari daukez mankomunitatien, Markina Semenetik, bata da EH Bildu eta bestea da EJPNV, guten gara batzarretara, EJtik diskutenaz, eta hori oso konstiente gara notaz. Eta gainera, beharrezkoen da gauza bada inili da, eta hortxe dukogu, eta Moskue pantia bat, eta aurrera ebida hori, eta bai. Ordenantza hori da, boseta aldeko boska? Hasiera batezko onarpena. Iratze orain zein da prozedura, jendaurreko ez da edo? Bai, egongo da 30 egun jende aurrean, konsultatzeko, alegazioak aurkezteko. Egongo espalira, ja suposatzen da, gaur hartzen duzun erabaki hau, behin betiko bihurtuko dela, eta bialduko dugu gero beste iragarki bat, oin bialtzen da bat, aitzen emoten, eta epea zabaltzen, jende aurrean ipinten danean. Eta gero egingo da ordenantza osotasunean publikatu. Hori bigarren iragarki horretan. Nahiko bazen duke adibidez, konkretuki esango ba, miauka elkarteari edo beste nori aitzen emotea, dekila epe bat konsultatzeko edo zozer esateko, bebai egin aldozue. Hombre, nik uste dut, eurei esan jakien honetan... Alaki ez da? Bai, baina, interesgarri zengo litzateke, igual modu formalien ere, plenoaren erabaki ere, eurei jakinarazpen, nola, no? Bai, bale. Bai. Beste inori bururatzen jatzue?
Ba, egizu zen. Elkarte moduen Elkarte moduen eure dauz, bero banaka ez dakit ongo dane interes dunik, baina, bueno, bero sarietatik ere imaginatzen dut, Saretatik, bai, ipini da, bai. abalduko dukela eta listo. Vale, ba, listo. Urrengo puntua Garbineren liberazio. Bueno, urtebete egin dugu, ezta? Udal gobernuan, agintaldi honek eduki dagoen berezitasuna da 13 ordezkari politiko, hau da gehitu dira ordezkaritza politikoak, 5.000 biztanletik gorako udalerria, egia da, ez dagoela, alde handia, baina bai 5.000tik gorako udalerrien kasuan, bete behar batzuk, edo lege aldetik, araubide aldetik, diferentzia batzuk ekarri dituela, eta horrek ere, baimentzen daube bai, olako udal batean, ordezkaritza politikoa alkatearen esklusibitateaz gain beste liberazio bat eskuratzeko. Hain zuzen be, aipatu nahiko neuke eudelen udal gobernagarritasunerako eta euskal zinegotzik eta alkatek euren karguak askatasunez betetzeko akordioa eudelena dan akordio honetan, esaten da, 5.000 biztanletik gorako udaletako alkaten ardunaldi edo jardunaldi esklusiboaz gain, udal gobernua osatuko duen zinegotzi kopuru baten jardunaldi esklusiboa edo partziala ere bermatu behar dela. Eta kasu honetan, bermatzera dator hau ez da, Garbineren liberazioa. Liberazioa izango litzateke jardunaldi erdiaz. Liberazioaren zenbatekoa bertan daukazue urte osoko gordina, 19.000 euro ustutxuen, 19.000 euro eta gitxi. Nahiko neuke ere, liberazio politiko bat da ninean eta diru publikoa erabiliko da ninean, apur bat gustauko jaten ere justifikatu edo argumentatu ez da ze gaitxik, ez da, liberazio gehigarri hau. Batetik esplikau duten moduan, ez? 5.000 biztanletik gora pasau garen einien, beste ordezkaritza politiko batzu gehitzen dire eta gehitzen dalako lankarga, ardurak eta 5.000tik gorako udalerrien etekizunak. Baina bezalde batetik, konturatu garelako ni egonaz liberatua eta herritxarrei emoten jakien harrerarako orduak eta aukerak gitxi dirala seguneroko bilerak eta ez dabe baimentzen herritxarrekin egoteko eta euren eskaerak eta bizkortasunez erantzuteko aukera. Gero bezalde batetik, bebai, iruditzen jaku udal, olako tamainako udal batek, udal estrategia bat euki behar dauela, plangintza bat, guk eginda daukagu, agintaldi plangintza, eta eginda daukagu ekintza planak, ezta? Eta planak egiten direnean, esate baterako, udal honetan daude 10-11 plan ezberdin, planak ez dira planak egiten eta kajoietan gordetzen, ezta? Planak dira plan horien jarraipena egiten diren eta egiten ez diren ekintza horien jarraipena egin, zergaitik ez diren egiten, zergaitik atzeratu, zergaitik moldatu, neurri zuzentzaileak ezarri, ezta? Eta helburu estrategiko batzuei erantzuten. Eta horrek eskatzen dago ere jarraipen handi bat. Hau da, planak ez ditugu euki nahi kajoietan, planei nahi digu zelanbait irtenbide bat eta jarraipen serio bat egin, eta horretarako denbora behar da. Era berean daukagu eskuartean proiektu importanteak, Alde Zaharra bezalako proiektu potenteak, eskatzen dabenak udal ordezkarien jarraipen zorrotza eta zietza. Eta gero, gobernu talde moduan, Bildutik ere, ikusten dugulako proiektu estrategiko batzuetan, edo lan arlo estrategiko batzuetan sakontzeko beharra. Eta horretarako ere behar gendun, ezta? Bai kulturartekotasuna, berdintasuna, hezkuntza, trantsizio ekosoziala eta ongizatea, esate batera. Horre dira guretzako oso estrategikoak. Eta Garbineren liberazioa dator, eremu horrek edo lan arlo horrek apur bat sakontzera. Eta azken batean, argitu nahiko neuke Bilduko gobernuko kideok ez dugula karrera politikoa egitera eskatu zela dirua irabaztera, gure buruei ezartzen dotzegun usan soldatak dira gure ohiko lan jardunean ditugun soldata berberak, altzatzen baldugu soldata edo igoerak aplikatzen ditugu bakarrik gure ohiko lan jardunean aplikatzen diranean, dietak ez dugu gure garatzen, eta
etorri gara herriaren alde lan egitera, eta gure ordezkaritza politikoak, herritarrak aukeratu gaituzten heinean, merezi daben kalitatez erantzun nahi dutzegu, herritarrek gugan jarri daben konfiantza horri, eta kalitate horrek denbora eskatzen du. Eta, hoxe da, irabazi nahi duguna, denbora. Hori da, apur bat gure argumentua. Bai, legeak beti albideratzen dago batzuk. Horrek ez da nahi izan hori egin behar danik, argi eta garbi. Bebai, deleko lege horrek, delek kasu honetan, bebai albideratzen da oposizioa 50% liberau aldala, bere kasuan norbokuritako norbait, 50% algara norbait liberatu, bebai, eta ez dugu hori eskatu, inondik inora, eta gure asmoa ez da eskatzen. Eta hori dana, ondal urte bete gainkigun, ez da goza hori bat bai, esan ez. Arrazoiak apur bat, antolakuntzan zerbait azaldu esan, eta zerra konpartiduan guaz, kasu honetan, eta arrazoiak komenta duzu ez, eta listo. Eta, zuen erabakia da, zuek oraintxe erabaki dozu egitea, eta, zuen erabakia da nietik, zuen erabakia, así que, aspektuan ez dugu besterik esaterik. Esan duzun puntu asko, niote esan bestalkatetza batzuk egon die, eta lan asko egon da, eta, azken egotzik elkarlanien itxanen lana, eta hemen esan duguna, ikusiko da, barraroko dugu, eta horrek ze suposatzen daren, eta esan dako hitzak. Orduan, printzipioz, legia dino, argi eta garbi, hori ez da inolako zerik, eta, zueko lantxera baki dozu, uste dugu zuen kontu dela, ez goiz ez kontra, ez alde bozkatzera, baizik eta azten niztzinoi edagut bozkatuko duguna, bai? Bai, arrazoi, hemen erabakiak, baina eta hain zuzen ere nik ustot, zuk esan duzun horregaitzik, ezkendu nartu erabakia hasieratik, aukera aukita be, bagenekienean, ez da, zegoela hartzea, bat eta erdi. Erabaki gendun urte bete, lagako dugu urte bete, pasatzen. Eta jungo gara, ikusten, benetan, bili berazen zertarako, eta zer, ez da, ondo zehazteko. Nahin dugu urte bete, eta pentsatzen dugu, onerako izango dela, eta danon udalerriarentzako onurak ekarriko ditxule, eta hoxe da erabaki, ez da besterik. Gero ere erabaki leike atzera egitea, bai ikusten bada, orduan, zuk esaten zuen moduan, jongo gara ikusten funtzionamentua. Hau bozkatu behar da, ez da iratzen? Bai. Aldeko bozkak, kontrakoak, eta abstentzioa. Orduan EAJ abstenitu eta EH Bildu alde. Eta batzarretara joatagaitik kobratzen diren dieten gainerako zehaztasunak. Hau egiz esateko, hasiera batean erabaki izan, zumetik gauza puntual moduan ikusten zalako, izango zala, egia da, guk buruan gerokola, justifikatutako kasuetan izala gertatuko, baina ulertu zen zumetik beti. Eta hasierrek komentauzkun, zirela kobratzen, egia da, horrela erabaki genduna, ezta? Horrela erabaki gendun segaitxik. Gapur bat nahi dut esplikatu, segaitxik erabaki izan horrela, ezta? Dietak azkenean ez dire soldata bat. Dietak dira kubritzera datoz, joan etorriak, edo denpora, edo lan horrek eragindako gaztuak, ezta? Ordezkari politiko moduan gatozenean, zinegotzi moduan, da zinegotzi behizena, udal honetan, eta, eskaintzen dutzezu, zure denbora eskaintzen dutzezu herritxarri. Egize da, denbora horrek, eta zuke, Luis, badakizu, denbora hori galtzeak, adibidez, kasu batzuetan, soldatatik ere kendu izan jatzuela, zure kasuan dalako hori, eta, hori konpentsatzera datorrela dieta, ezta? Eta gero hasierren kasu ere, berezia, hasier kanpoan dagoelako bizitzenetan. Hori batetik interpretatzen gendurako dieta horrela. Eta gero, aurreko agintaldian, gertatu zirelako, egoera batzuk, itxakusenak iruditzen serioak herritxarren aurrean. Hau da, COVID-ak oso ondo eta emozko aukera online egiteko bilerak, eta hori nik uste dut aurrerakuntza handia izan dela,
arlo askotan, ez da, ni bilerak egiten ditut egunero kanpoko jendearekin eta pertsona horiek ez dira markina seminen etorri behar, horrek suposatzen kutsadura, denbora, gauza asko gaitxik, zalantza barik oso ondo, baina ordezkari politikoa garen enean, pentsatzen dugu herritarrei sordotzegula, ez da, seriotasunez eta honi etorri beharra, eta ez guretzan gelditu, euria egiten dabelako edo gogoa emotu muskuleko. Ez da kasua orain, badakigu ez dela kasua, ez? Eta orain, ulertzen dugu, gertatu danean, gertatu da gaixotasunen gaitik, edo kanpoan ikasten, edo oso justifikatuta egon direla. Orduan, pentsatzen dugu, justifikatuta dagoela, dietak Zoom bitartez edo online bidez konektatzen diren ordezkari politikoei dietak kobratzea, ondo ikusten dugu. Vale, zein kasutan, diot esan, bai batzorde, zein pleno. Bai, jakina, bai. Bai, gero, gauza hori da. Azken, emontu zen argumentazioa pentsatena nesetza zango zen duela. Ez, bai. Bai, etxaz. Ez, banekin, baina nahi neban de argitu apur bat nondik etorri izan, oza, ez zala izan beste barik, bezik eta, hausnartutako erabaki bat, edo plantamendu bat izan zala agintaldi hasieran, horrela interpretatzen genduleko, eta uste duguleko, eta hori maigaineratu nahi zen dugu esateko. Res dagoz eta ordainduko dira dietak, baina erabili da igusan dieta horrek edo online konektatzeko aukera hori zentzuz eta kompromisoz eta erantzunkizunez herritarrekiko. Hori nahi neban apur bat azpimarratu izan daizela, justifikatutako... Horregu, aipatu duzu horreko legealdian, bi honetzen alkate, eta, sistema hau aurreko legealdian dauzan, aurreko pandemia aurretik, de hecho, sortu egin izan hau, 2019 zen jaba zeuen emendeko sistema hau, ipini gendun, bebai, kanpora jun biharri izena dukin eban, bebai, boizera eta handik egin eban, bebai, bilerak online egin eta guzti hori, eta gero pandemia eta horretzen da zela kondotori jakunez, hemen egotie. Eta boize, hemen adibidez, gaur egin dugu iru zinegotzik parkatu, eta alkati egin dugu beroa, baina horrek ez da nahi izan, danon aldetik lanketa badagoela atzetik. Zetortzea presentzialki ona, ez da nahi izan aurretik dokumentazioan ez dagoenek irakurri, bilerak ez dago zenekin, eta guzti hori horregaitzik badaki bebai, urte bete pasau da, baloretako bebai apur bat, esan zan hau, baina bebai eskartzen da ikustie atzin dagoela lanketa bat, noski errespetu bat zorroi jakoela herritxarrei, eta presentzialki aldogun danetan eta aurreko legalixen bebai ikusteot presentzialki danok izen gendula etorten ginela, nahi gendula etorri nintzen. Eskertzen da, zeren, zerren kasuan, eta nire aziar zure gita pasatzen dutzut, bera izoko zatotze klase batzu galtzea, eta momentu enten da bien lanetik bebai, nolabait ateratzea eta guztiari bebai ez, eta nitxe honaz etorri orduan, ez dakit aziar zerbaideko zon komentetako, zeren hor atzerapenak kontutan eukiko dizen edo ez, edo horretik ez da ordain du, ez dakit aziar beste zozerbitzu nahi duzun, antolakuntzan. Ez, batzordin berba egin duen, bertan esplikau zanon esaten da bilen bardine alkati, eta retroaktibitati dauken edo ez, beran esku dauen ez, urrengoko batzordin nahi bozu hitzen gike. Iratek esan leke, hori, ez dakit, argitu zeinke iratze retroaktibidadez ordan dugu lehik esan? Ontxe momentuen erantzuteko ezin dutzuet gauza bat esan, ez bestea, ze igual oker esango dutzuet. Nahiago dute aztertzea gaia, ia dagoen lege aldetik eragozpenik, eta urrengoko batzordien azierrek esan dago moduen, baina erongo dugu erantzun bat. Bale, urrengoko batzordean hemen behintzat, onartzen dugu danok, dietak, hau batez onartzen da, online bidez konektatzen diren ordezkari politikoi ere dagozkizen dietak eta ordaintzie. Retroaktibidadeena, aztertuko dugu batzordien eta beharko balitz, ez dakit nondik onartu beharko litzaken. Egize da, leire, bai. Parkatu, bakarri zehaztapen bat, ni aurreko akta bai hartuta zer esan zen duen, eta honen dekot, ez da zirriborroan, bai esaten zen, justifikatute dagoen kasutan zuk iratze esan duzu moduen, ordainduko zala. Beste kontu bada, ni pentsetan dut horrek albideretzen duela
Baina enaz guztitzen zehatze honetan, baina bai dau jasota lehenengoko akordioan, hartu zen duenean, ze dietak kobrako ziren, kaso batzuk justifikatute egonez gero, posible zala, zunbidez inarren batzarra ordaintzea dieta. Aztertu beharko dozuena da, ia, hasierren egoera, pentsetan da baiet, ez da, baina ia egondan denporan onlineetik konektatzen, ia saltzen den salbuespen horretan. Zalantza. Zalantza barik. Nik orduen dinot nahiko bai aukera izan leikela horri eskatu danari baietz esatea, porque esaten dago gaixotasuna, lana edo familia eta lana uztartzea edo beste batzuk. Esan gure dut hor nahiko zabala da, nahiko malgua. Oso zabala, oso zabala. Neurri bat, apur bat, ekiditeko. Irakurri dut zer dagoen. Hori, orduan, nik pentsatzen eban ordaintzen ziela, eta sorpresa sartu neban, nik uste dut azierre sorpresa sartu gala. Azierre bazekizen ez adako horretan. Eta, nik pentsatzen eban... Plenoa jasota da holan, zuek esan da. Hori da, azierren egoera berean, imaginatzen gongo gala ere, irunez, ustot, okerrezpanago irune ere, plenoren batera ere, online konektau zan, baja segon zanen, eta beste baten konekta udala, orduan, horiek berrikusi beharko dirala. Horien konta albadotzegu zalantza, baina ni pentsatzen eman, bueno, moten zala, ja, onartu zatu, baina, bueno, astuko dugu bestela batzordien. Ni arlo ekonomikoa egongo naz, eta esango zietago berraztertzeko eta kalkulatzeko, bale? Bale, Berto. Ikustotan odukuela kompromisu lan bat dagoela aldetik beti be, argi eta garbi, etorri edo zetorri batzordera, edo etorri edo zetorri edo online konektau batzordera zein plenora, lan bat dagoela argi eta garbi. Justifikazioa ekipintzi ebe ez dakipaz. Momentu honetan, kezi gaixoina, zertifiko medikoa esatuko da, ez da larri egiten sartzi, apurtxu bat igual. Luis, barkatu, ez dugu esan, ezelako justifikazio hori justifikau behar da. Bueno, zelan edo lan, justifikaute pertsona publikoa gara, ordezkari publikoa gara, eta publiko dira gure ondare, gure soldata eta gure gauza asko. Eta herritxarrak ditugulako, ez da hau enpresa pribatu bat eskatzen dena nik ez dut esaten zer gaixotasun dauken batek edo bestik, baina, bueno, kompromisu horregatik. Eta parkatu, Luis, esket berba, leirek euki dau, eta nik ez dute, ekitzen. Neupe eta, lagun poste nire zentasunoi eta nahi jarretzen atzen edo ez, eta guztezu. Ez egun egon zinen eguaz. Nire zentasunoi bai bada COVID-ek Moskun askatasun hori gero pasauzan nien, bai bizkatxu bat danope lasaitxu ginela eta bai egon zala. Nik aibez oingo legislatura honetan asko presentziatasun gehiago ikusten dut, eta aurrerakun igul izango zen, aje horrek igul, egin bala, baina nik uste dut azkenengo urtietan oingo aldien presentziatasun gitxe eukitzen gendule benenutan. Osa, bai, relajazio bat, orokorrien nabila esaten, ez da, orokorrien nabila esaten, ez nabila esaten, ez orokorrien relajazio bat egon zala, orduan, perrazo izaten boztezu, orduan, ematen boztezu hola, nik gule lehen esan dozunez, da izen, haine. Bai, orokorri izaten muzu, da, ez horiz guzta bideoan ezin torrian da zein, orokorri izan da... Osegatxik, impresionio hori zen da, baina lehen ez dozunez hori esan, nik izatera nator... Zaiatu ginela, leire, ustot lano zaiatu ginela. Dano orokorrien da, uste doingo legislaturan hori zuzentzen gabizela. Zaiatzen ginen. Hori da, nire... Hori da, nire... Eta ederra badalako aurrez aurreko Beti. Eta listo. Eta listo, eta azkena zinegotzen galderak ez dakitzuek eso zer daukezuen? Ez, teko aurreko me jaixe zien, pasetako hemen, Marieli hemen dago. Akit ezata segizela, baina... Baina jaixe da todos, egazte, me bain, fueron amaten dauela, danon nahi gu, beraldetik bebain, nigu esan, desitaka, eta arantxiko dizik entzi, da pasetik ez. Zutzago bigartzen. Eskerrik asko, ia zelan doien. Kontu edalengun erritxartasunen komentau gendule, eta Irune etorriko da, Irune talez
esan duzu, baina Irun etorko dela. Hona etorri aurretik jasitxo eskapak ikarriko txoaz. Eta, bueno, ia zen urtetan dabe, ekitaldi horrepe, eta eguraldi zikila laguntzen dabe, klar. Agenti animau eta konbidatu, klar. Asko kostata itzen die, eta bai ez da ondo izan. Fleko pillo bada sondinoi, baina konponduko die, danak. Oso ondo. Eta hora, xamein. Ahora, eres ninguna, Eres ninguna. Vale, amaitu plenoa. Itxo. Hala. Esto, agur. Agur danori, nibili. Agur. Osea, junbiogu gara, Barinako etxe bakarrenetako asemengo Ari eta usten bi horregatxik. Bale. asemen gardana. Ez, hemen dikurten gero. Eta Amarter duen Apurtxu galentua. Ze aurtenen dijako aurre, batano erroio. Bai. Eta, bueno, zeu zer emango, zuekari bai, baina ez, aurten beste bat. Aurten beste bat. Ze, ez dago ez hori getzera juteko da? Dontxe gartxean. Nahi boko etorri arretxena, karpeta eta guntesta. Ja, no, sea, ambiente al asunto. Ahora Maia. Amaia eta etorri, Mari da laguntzeko, ez da nahi etorri, baina etorri. Zer. Mari Ferrazzi gata aguntzekoa. Ez da nahi, baina hartzien bentzen mila etorten da. Hala. Hori ze ba? Eta gero amaierako sartzea asko sobitu baina aplikazioa egon da, pero eso es esta Tariana. Se vimo bien que pasó pateta, saría men. Ez bera. Baina sartuko, bizero, atrapos ez dut ipini bilera, bai.